Apolaia. Kaixo, Ander. Bueltan gara berrirore Leidei podcast honetan, bigarren denboraldia abian da, martxan gabiltza, eta gainera urten, nolaia, nobedadekin. Bai, Ander, aurten nobedade asko ditugu. Ez ditugu danak ezagutuko gaur. Momentuz ez. Fango gara apurka-apurka nobedade horiek guztiak ezagutzen, baina aipatzekoa da Instagramen gaudela. Hori da, Instagram kontu berria ireki dugu, abildua Leidei Poz izena du, beraz, bueno, jarrai gaitzazu, ez? Hori da, egin ez baldin baduzue, eman klik botoiari jarraitu, eta horre eskegiko ditugu, podcastarekin harremana daukaten eduki guztiak. Hala zera euskaraz eta euskal surf panoraman ditugu berri guztiak, baina nazioartea galdu barik, ez? Nazioartea galdu barik eta ikusi noraino iritsi diren Leidei podcastaren tentakuluak. Hello guys, Barton Lynch here. I wanted to send a shout out to all the viewers, all the listeners of the Leidei podcast. Looks like I'm going to be on the Leidei podcast very soon. So looking forward to tuning in with you and check it out. I heard it's a great podcast. Barton Lynch. Bai, bizar zuri horren azpian, Barton Lynch haundia, munduko txapelduna izan dena, eta seguruenik ere ametik pasatuko direla munduko txapeldunak izango direnak ere bai, seguro gaude. Bigarren denboraldia abian da, olaia, guazen... Gure gonbidatuak, ez, oria, ezagutzea. Guazen... Bilboko denda honetan gaude, Jurlei denda, eurek goso-goso hartu gaituzte, eta aurten, bueno, beste nobedadea da, hiru gonbidatu ditugula. Bai, lehenengo atala, hiru gonbidatu, beraz, guazen gozatzera Leidei podcasteko lehenengo atal hau, Ibone Gomez, Adura Matriain eta Iker Amatriinekin. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta derrepente bi metro terdi hiru, izan zen itxela, ni benga, uretara. Amar segunduko, revoltoi bat, dek asko. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Bueno, Ibone, Iker, Adur, ongi etorri, Leidei podcastaren bigarren denboraldia estreinatzen gaude, zer modu zaudete? Ondo, gogoakin podcast hau aurrera eramateko, ja pare bat kapitulo ikusitugu, eta bueno, iteko gogoakin. Bai, eskerrik asko gonbian apeganatikan, eta bueno, hemen bisitatzen Bilbo. Polita da Bilbo. Bere xarma daka, bai. Ba, gusto gaz egotea hemen, zuekin podcast hau egiten, eta gogoekin. Oso ondo, bueno, neskamutilak, udaberrian gaude, Euskal Herrian apurka-apurka olatu denboraldia bukatzera doa. Ez dakit, buruan zemotetako asmoak dituzuen, Ibone? Ba, adibidez, pro juniorrak egitea, alik eta oberen, eta entrenatzea. Hor, osta ibiliko da, Adur, horre Challenger seriesak goiz hasiko dira. Ez dakit, buruan ote dituzun aurten... Bai, aurrenengo parada Australian da, eta ondo dengo zan klasifikatzia area juteko aurreko urtean egon itzan, eta kiston esperientzia izan zan. Eta, bueno, aurten haber ze gertatzen dan. Bueno, orain udaberria heldu da, neguko une goxoak pasatu dira. Eta, bueno, Iker, zure kasuan, proiekturik balduzu buruan? Proiektu laguan dikak ez dakat ezer ez buruan, baina bai bideak ingoitutela da bideak ite duten aina, bai igual proiektu bat ite deula hola, baina gehiago zuelan arabera izango, orduan ez dakat fijo bat ja iteko mokoa. Baina egia da, Iker, zure kasuan, zu behintzat apurtxu bat aldendu egin zara txapelketan mundu horretatik, zergatik gertatu izan da hori edo? Bueno, guendala urte terdi bi urte izan zen hartu nuen erabaki hori, eta izan zen gehien bat pixkat surfakin errein itzan, da zan, komo, que dema guztianekan obetu ditu, da buruan gaizkintzin momentu arte, da hori, zan txapelketan presioa, dema guztian entenatu berra, kompromisoa eta gana, da iritsetan puntuan duen, etxeten ez da surfa aitea guztatzen, planen nunai ureta sartu. Da honitzen pare atioa eteola lasai, sartu nintzela kriston gutxi ureta, da gero apatian, ba, piskat, elmoni hori sartzen azizan, da hori, kontuatu nintzen, en nuna txapelketa ekin guen. Piskat relax, da
bidaiatzen hasi, bideoak egin, da holako proiektu. Bada beste bide bat, be bai, ez? Bai, horretik, gaina marka jurleiek zatu garasi gabe. Así que horrekin aurrea. Bueno, jurlei dendan gaude, Olaia. Goize irekiko dute hemen Bilbon, eta nik galdetu nahi nizueke guzti-guztiei, jurlei marka honetan, zemotatako proiektuak eramaten diren aurrera, uste dute duela gutxi fitxatu egin duten Ibone, ez dakite, zuk aukerarik izan duzu ja lantaldearen erritmora, ez dakite, egokitzeko edo? Nik adibidez, bi azte burutan joan naiz Filipekin, entrenatzailea dela, eta super guai entrenatzea beragaz, baina oraindik ez naiz sartu guztiekin. Uh-huh. Zaba, karrik entrenatut berarekin. Ze zango diozue honi? Asi berriari. Al rookie. Al rookie. jurle azkenean da marka bat, geha talde bat gertuko jendea, así que sin ninguna presión ni nada, onena ematea. Goxo hartuko duzu Iker? Bai, jode, azkenean bat gehiago, ez gaina Euskal Herriko izan da, azkenean konexioa kimika hori esateana, obia da. Así eta postua egiten da, bilez jurlei hemengo zuzlarien gan, ez? Azkenean, okerrez ba naiz, Euskal Herri mailan lau zaudete, hemen hiru, Iker Trigueros ez da etorri. Iker Trigueros iagur bero bat, egin behar diogu, ametik. Nik badaukat galdera bat Iker Amatrien entzat, eta bada jende askok galdetu idan zerbait, eta ea Leidei podcast honetan... Badakizu zer da, nes? Ea argitzen dugun behingoz, zergatik Iker Amatriainek jartzen duen txikota aurreko hankan. Aitak be bai egiten du, ez? Edo egiten zuen, mentxak. Ez horti dator. Bai, baina zergatia. Osa, aita imiteatzea gatik edo? Ez, gauza aita azizala surfa ikasten bere kabuz. Da, bea bakarrekan sartzen hori eta da jarrizun txikota inventua hori behin aurrian, eta etzekin aurrian atzean jarri bertzen. Orduan beti aurrian, da ja ezin aldatu. Da, por alguna razón, ez dakitela zeba, ba, neire bai aurrian jarri zin. Eta ja, txikitan saiatu nintzen aldatzen, da, imposible. Baina, eroso alda hori. Esan nahi dut. Bai. Ez da kiribiltzen. Txikitan goatzen aizparea taldiz igual, hor, como que jartez alatartian, baino generalian, guain, batez, ez dakit hankakin gesto batiteten edo hola, en plan ja interiorizau. Baina, guantxe bertan, inoiz ez ezapaltzen. Gaina, proba dezu batzian jartzia. Bai. Eta? Eta moldatzen. Erortzen aizolatu dikan, da, klaro, inmentotikan, tiraitet, da, bestean kakin itenun. Orduan, koko, da, minatan hartzen. Eta zuk ez tozu egiten, oza, haitan oituratik dator, baina zuk adidez ez tozu oitura hori hartu. Ni ja normala naiz. Bai, bai, haita genpeina osan ikerre bai hola ibiltzia, eta nahi zaitokago. Baina baitak esango bazin aurrian jarri bertzala, ba, nire hauek bezala biliko nintzen. Bueno, zuek danak irurak oso gazteak zarete, imaginatzen dut, unibertsitatean ez, bazaudela, zu unibertsitatean zaude? Ni ez. Enaiz ari zer ikasten. Inun selektibidadia atea, eta haino sabatiko hartu nun, probatzeko. Bai, hori eta gero beste bat, eta bauain beste bat. Eta bain beste bat, eta beste Así bat. Asi que ya sartu naiz zirkulo bizioso baten. Buklea. Bueno, baina ipatzekoa da txapelketa munduan hor zabiltzala, eta bai. Gainera postu importante batean. Momentuz, 16. ibiliko zara rankinean, ez? Bai, guain 13. 13. 13. Noa, eta hola nivela hoetan kompetitzen egotia kompromiso handia eskatzeko. Guain nik ez dakat denbora... Ikasten azteko, azterketak, jun australiara, tal, demora gehiagik kentze horrek. Ez da erreza, ez? Bi gauzak batera egitea. Zure kasuan, Ibone, nola egiten dozu? Ba, batxiller azkenean egiten dut gauez, entrenatzen dut goizetan, eta gero bostetatik 10:00 joaten naiz klasera. Eta ba, bakarrik egiten ditut ikasgaiak selektibitaterako. Orduan denbora gutxiago ematen dut klasean. Basaude batxillergoko lehenengo mailan. Bai. Aha. Eta zelburu daukazu behin bigarrenengo maila hori bukatuta? Igual año sabático egitea, urte bat, probatzeko aber, bidaiatzeko eta entrenatzeko. Bueno, esaten dozu año sabático, baina berez da focus surfean, claro. Topera, ez? Osea, bai. Entrenatzen, osea, sabático bai berez... ikasketak utzi albo batera eta baina gero ez dut nahi ikasten uste hori. Claro. Bueno, pizkanaka, ez, bakoitzak bere denbora...
Baditu, eta ez dakit, erritmo, bebai zeuentzako goimaiako kirolarientzat importantea da, bebai, ez dakit, ikasketa horietatik aldentzea, ez, eta bueno, ba, beste lako proiektuak buruan izatea. Bueno, ikerre albo batera utzita, zuek bi oso, ez dakit, buruan, zera, txapelketen mundua oso barrenatuta daukazue, baina, zemuz, bideiatzearena? Bideiatzeana? Bai. Bideiatzeara dinote surfariak egitea, surftripak, ez dakite, buruan zerbait badaukazue? Ah, bai, bai, nik adibidez azterketetan, bai, ame, bai. Txapelketetan ena honean, beti nao, pendiente partiak, ba, Portugal, Kanarias, Marrokos, tal, nun baitea moitzeko, ze, azkenean gehiena gustatzen zaiguna hori da, salsan eotia, surfian, aliketa olatu berenak hartzen eotia. Eta horretik denborak atenean beti saiatzena ez zarautetik eskapatzen. Ez bakarrik txapelketa dagoan lekura, baizik eta beste edozein, munduko beste edozein partera, ez? Ibon ez zure kasuan. Bai, ni gadurrekin nago, ze azkenean gustatzen zaigu ere beste ondartza batzuetan surf egitea, ez bakarrik gure ondartzan, adibidez ni Sopelan asteburuetan eskapatzen dut handik, Kantabriara edo horrela, eta urte honetan saiatuko naiz joaten adibidez Portugalera edo pizka bat bidaiatzea. Zure kasuan Iker zu nagusiena zara, azkenean bidaiatzea eta beste urrautzi ez ezagun batzuetan surfeatzea oso garrantzitsua da, ez? Bai, azkenean surfian ona nahi baizu izan izan bertza kompleto en todos los sentidos. Orduan bakarrekan zure ondartan surfeatzea zu hori ez lortuko inoiz. Orduan bidaiatzea zu toki batzuta, olatu berriak, beste indar badaka, lokalakin konbibitzen ikastezu, da nik uste oso garrantzitsua da moitzen mendikan, da hori ikusi kultura desberdinak eta ikasten joan hondikan. Bai, bitu, ideia hori azpimarratu zuen hain zuzen ere Aritz Aranburuk. Gogoratzen, berarekin elkarrizketa egin genuenean, aipatu zigun hori, komentatu zigun. Bai, osea, txapelketan munduan oso importantea da, txapelketaetan, ba, bueno, zure honena ematea garrantzitsua da, baina bada garrantzitsua ere bai, bidaiatzen ikastea, olatu berriak ezagutzea, olatu berrietan, ba, bueno, zure honena ematea, eta hori, behabitu horre, azpimarra jarri zuen, bebai horre, bai, Aritzek. Eta beste kultura, komentatu duzuna, ez? Beste kultura, beste pertsona batzuekin, ba, hori, uretan daukasun erlazioa bai. Ba, lusatzea, edo? Bai, ba, justuko Aritzekin, hasi ginen bidaiatzen hola, bai. Eta ikasten behan gandikan, da beste jendean atikan, baina behiz antzan, gehiago bultzaziguna bidaiatzen mundu horta. Claro, eta, gaur egune bai beti beha da, kaina sartzen atzetikan, Zarautzetik atea berdeula. Claro, Zarautz, hori ez, Zarautz zer da, Kaliforniako Huntington Beach moduan, ez, Euskal Herri mailan, hori esan dezakegu ez, gure Euskal Herriko surflarin momentuz onena hor jaio zan, zuen laguna eta iaia, anai moduan izango duzue. Zelan izan da hori, ez? Idolo edo ero lokal giro baten alboan astea eta surfean ba, bizitzea. Joe, Aritz alboan eukitzia, gizton privilegioa da, ze azkenian pilua daki, esperientzi pilua daka, eta guri hori transmititzen saiatzea, eta orduan guri onuragarri bakarrik iteigu Aritzek. Asik ekizton suertia dakau. Bai, eta ez da Aritz bakarrekan daula zarautzen. Daude Ruben, Uantxe Kriston ondo edala, Odei, bai. Igor Muniain, Ale Siriondo, da guandikan asko ez gehiago, Kriston nivela dala zarautzen. Eta bai. Asko notatzea, danakuretan gaudenean, bata ez dira idemo guztian pikatzen bezala, da txapelketak mangak iteitugu gure artian daula, da ambiente politizatea. Aipatu dugu zarautzen kasua Gipuzkoan, baina egia da Bizkaian Sopela ere badela, ez? Bai, bueno, leku importante bat. Neska asko ez dauz, orduan ni beti entrenatzen dut mutilekin, ba, adibidez Iker Trigueros gaz eta horrela. Eta haiekin entrenatzea ba, ez da erreza, ze neskak eta mutilak ez ditugu... Ez, oza, ez. Baina, bueno, neska oso eta emakume oso bai, surflari... Onak dauzan, bai, adibidez Letizia, Garazi, eta... Letizia eta horrela. Baina ez dira asko joaten Sopelara, orduan. Ja. Bueno, baina ala ere Sopelan, bueno, oker ez banaiz, Peñatxurin entrenatzen duzu zuzuk, bai, esaritza zerratzagarekin. Eta, bueno, neska badaude, arrobia, es? Badago, ez, edo ez. Bueno, orain gutxiago, hasi dira ikasten, ni baino nagusiagoak dira, unibertsitatean sartu dira, eta denbora gutxiago dute entrenatzeko, eta ja ez doaz, hainbeste. Karori, erabaki bai. Garrantzitsua da, ez? Momentu batean ailegatzen da,
pro juniorrak amaitzen dira, eta hor, venga, zer egingo dut? Bai. Salto emango dut? Profesional mundura, edo jarraituko dut horretan, edo ez, bai, ez? Bai, erabaki zaila da, baina egin behar da, oza, erabaki hartu behar da. Zu 16 urte dituzu eta momentuz hori da zure helburua, ez? Bai, ni momentuz bai, ikastea orain gauez, baina nahi dut surfeatu, entrenatu eta txapelketak oberen egin. Nola da zeuen egunerokoa? Ez dakite rutina baten moduan badaukazuen, edo olatu oiragarpenaren arabera egiten ote duzuen zuen eguna, ez dakit. Bai, beti gaude pendiente hori, mareak, aiziak, olatuak, honea moitu, horrua jun, zarautza buelta, osea, beti lio bada, norbaitekin gehatzeko edo tal, ideko, esatiko, urrengo astelenean gehatzegea, pues no se, depende olatuak, así que bezpera arte ez deu jakiten zein godeun urrengo egunean. Bueno, podcastara etortzeko zalantzarik ez duzu egin, Adur? Ja, ja, ja. Eta gaur olatua baditu. Eskerrak. Bai, bueno, aprobetxatu dugu eguna. Zure kasuan? No, nik prioridad número uno guantxe bertan unibertsitatea dakat. Eta... Zari zara ikasten? Ade. Bai. Ainaiz, enbede... Donostin edo... Bai, upeguen Donostin. Ainaiz, enbede asignatura danak, asignatura erdi hartzitut, eta hola bintzat denbora gehi dakat. Eta hori, prioridad uno unibertsitatea, gero dependo latuak moitzen... Bueno, latua baldin badaude... Dependen hori... Piperreiteko denbora gehi badako hau, ez? Bai, bai. Batzutan bai. Bueno, ez dugu hemen piperren gorazarrea egingo, baina errealitate bat da, bai. Badaukagu prestatuta, Leidei Podcast honetan, atal bat. Eta atal honetan, erantzun behar duzue alik eta lasterren. Alik eta azkarren. Ados. Osa, bada, galdera bat, zuzenean erantzuna, ea burutik, ze motatako erantzuna pasa egiten zaizuen burutik. Ados? Venga. Prest? Hasiko gara igual, nondik? Igual Adurrekin hasiko gara? Venga. Surfa. Zer datorkizun burura surf itza entzuterakoan? Boa, eske... Da mitika pregunta, que ez dakit nola erantzun, osea... Askotan galdeo izan diate, zuretza surfa zer da, tal, no se que... Pues no sé, egunero praktikatzet y poco más, o sea, está en blanco gatzen ez beti surfa zer dan galditzen diatenean. Nik espero nuen horrelako erantzun kursi bat. Espero nuen erantzun kursi bat. Bai, dago esatia, ba, bizimodu bat, azkenean dana hor doala horrein gain doala dana, baino... Ez. Bai, en plan, bai... Baina ez te bola hartzen, ez da, como que una cosa más que hacemos porque queremos. Eta listo. Eta, ya. Y nos encanta. Hori da, ez, oriontasuna, edo bakea. Zuretzako? Niri bizitzeko era bat da. Azkenean bidaiatzea eta ondartzak ezagutzea, ba, gustoko dut eta bizimodu bat da. Ikusten alako erantzun bat, espero nuen. Hori beti esaten da, ez? Zunfa ez dala bakarri kirola, baizik eta bizitzeko modua. Bale, neoprenoan txisa egiten duzue? Bai. Bai. Nork ez du egiten? Ikera egiten dut, eh? Igual traje berri baldin badurneko bainoan da un kosilla. Eta bos lau edo sei bos lau horietan ere bai? Palante, bai, bai. Palante, bai. Goxo, goxo. Zia todo. Xisa bakarrik, ez? Bai, bai, bai. Bai. Bale. Zurlaria ez bazina, ze izango zinake? Buen ikasten egon gonitzen. Zer? Eta ez dakit ze egon gonitzen ikasten. Ez dakit, universidad hongo nintzen, sin un rumbo fijo. Nahi futbol asko, gustatzen txikitan. Abai? Asko, asko. Atletik zalea, imaginatzen dut, ez? Ja, ja, reala, tope. Ta hori, aukera hau inber izan un surfa o futbol, da surfa konatun, orduan surfa ez basan, ba, futbol aldetuko nintzen. Niri antzeko zerbait gertatu zitzaidan, zenik skate egiten nuen, bueno, orain ere. Surfe skatea, ez, egiten duzu asko. Orain jo urekin nagola, ba, surfe skate egiten dut, baina hazin nintzen skate normal bat egaz, orduan surfe ez banuen egiten, ba, skate izango zen. Egun perfektu bat? Olatu honak, lagunak, udarako eguna baldin badago beto, eta egun osoa surfeatzen ondartzan pasa, eta gabian garagardo batzuk. Garagardo batzuk. Ba, neriare antzeko azkenean olatu honak otia, gure aldi hona, tuba aldi madeo egon dikan, janari oso hona otia, asko,
eta lo ondo itero, bai, que me encanta. Gara garduena, zuk aukera hori zaukazu, sentitzen dut. Ez, baina olatuak edo arratzaldean baminakoz bat hartzea ondo eta ondo pasatzea. Bueno, nor izango da urtengo World Surf League-ko txapelduna, bai emakume eta bai gizonezkoetan? Jo, txunbino da, o... Bai. Solo dabil, eh? Nikolaiari esan nion. Penitzen ikusi nuen, eta zenuen tipoa badoa, eta nik fantasian badaukat, jarrita. Eta txunbinori esker banago... Orgoian. Orduan, nire apustua, nik ezea, txunbinoren alde egingo dut, orten. Bai, ikuste zaio, Kriston, inor baino gogo gehiago da. Hori da, tio. Topea iristeko. Motivazioa badauka, nik uste ondo, hor topean ikusiko dugula. Behintzat, ez dakit likra horia jarriko duen, baina, ez dakit, Final Five horretan... Bai, nik ikuste dut. Eta nesketan, Molly Picklum. Bai. Simers, bai, da hor goian, ez? Bai. Hori gaztea guadardia, ez? Bai, super gaztea. Tope da, Super gaztea. No, kauza da guain, naizta rankina horren ajun gero nola Final Four, ez tekin nola ditzeo den horiak egin, berez... Zer ditzen zezu, formatu hori? Niena hispana. Nei gehiago gustatzen zitaiten pipelineen jokatzenean titulo mundiala. A ber, berez ideia edo asmoa basa nori, ez? Dinot, osea, ikusi dugu formatu berri hori sartu zutenetik, beti ikusi izan ditugu finalak 3-3 den, baina asmoa basan finalaren eszenatoki hori aldatzea, ez? Orduan, baliteke ez dakit, igual aurton noski ez, 3-3 den ingo dutelako, baina igual datorren urtean pipen egiteko aukera badago. Nire ustez hori honen izango zen, gaina justu pipe, nire ustez da munduko txapetun ezateko latikan onena. Bai, ez la meka del surf. Horregon zarete? Noiz baiten? Bai, ni azkenengo aldia horten eo naiz. Abai, eh? Bai, da, sartu nitzan ureta, eseri nitzan, orduter di bi eo nitzan eserita, eta arrematzen atean nitzan. Olatu ikartu gabe. Bale, osea, zurlari honen egi ere gertatzen zailanako ni. Beraz, ni lasainago. Baina, uretan 200 pertsona zeuden da, ezintzian hartu olatuak. Bueno, mundakan bai gertatzen da, eh? Zun pipeline da esara joan, baina... Ez, ba, mundakan adibidez, buf, zaila da hartzea, baina jartzen zapizka bat betik eta beti hartzen dituz olatuak. Baina nire hori gertatu zitzaidan, meinako zen lehenengo egunean sartu nintzela, ez eri nintzen hortaula, nirekita ez jateko, eta gero ateran nintzen arronka. Baina paipen zergatik, osea, olatuen gatik kakagin zenuelako... Ez, osea, olatuak perfecto zehon, zeuden bi metro terdi ola, tubazos, eta zan temporadako aurrenengo zuela, orduan uretan zeuden berreunda berroita mar pertsona, paipen, keda toki txiki bat. Bai. Orduan, eske, ez da, olatu txarrak ere ezintzian hartu. Osa, olatu txarreta ere, beste, amartze duen rematzen zu bezala. Bueno, beti aipatzen dute pipe, baina ez dakit niko kerreago badien off the wall edo olako zerbait, edo zer. Off the wallek bildur gehiago, Mateo. Bai ez. Bai. Osa, ni ez nahi zibile horre, eta baldin banoa jauaira noiz bain, osa, ikusiko dut, zera, urbazterretik, baina nik uste bideoen gatik eta, ez dakit, off the wallek bildur gehiago ematen du, tio. Bai, off the wall, eta gero nortxor guztian, olatu pilua daude eta askok bildur asko ematen, bai, osea, pipe da ezagunena, baina pilua daude hor ere susto olatu bat eukitziak asuna. Gauza da, pipe dela... Perfektuena, eh? Plan, tuba jutea, da ikustezu genetan boro bila. Da, off the wallen gertatzea, doala ziren tuba onda, da gero ditu, fff. Ja. Plan, espungo ez elaitu lan momentu baten, da hori da, azken nian okerren adakana gertatzea, tuba baten barruan zaren nian. Ametsa da, Hawaira bidaiatzea, edo orain ikan, bueno, beste lurralde batzuk, aian. A ber, Hawaira bai izango litzateke guaia, bidaiatzea, baina uff, orain diko orlatu hain handiak igual ez. Pro Junior zirkuitoko zera, probaren bat badago Hawaiin, ez? Ez, porque Europan... Bai, bueno, orain formatu aldaketarekin. Eta bai, baina Hawaiin egongoa, Pro Juniorren bat hango regioko antzat. Baina guk ez daka aukera. Ja, arata joateko. Bueno, eta olatua ondien munduan sartu garela apur bat, bueno, zu honaita Euskal Herri mailan eta Europa mailan erreferente aintzindari modu daukagu, Ibona Matriain. Edia ikau nibilitako lehenengo Europarra, ez? Honi da, ala da. Zainetan dara matzazue pasioa, edo beste mundua da, izustarren ikusi zaituztegu bioi, eta bueno, zelan ikusten duzu, Punta Galea me bai Iker parte hartu du, zela ikusten duzu mundu hau. Bilak da, kaula azken nian en Las Venas ateana, ez? Adurra iguan dala gutxio atea zaidola, baina bere bai azken
zuela hoetan rokaputan dana ematen, eta asko gustatzen zaigu. Da honean, agertzean nian beti gaude hor, beti pikoan itxaiten honen hartzen saiatzen, hasi que... Nei gertatzen zait, rokaputan bakarrik sentitzen naizela eroso olatu handitan. Gero guten naiz beste toki batea, rokaputa baino txikillo edo ez da nahin peligrosua. Zuretzako zer da txikia? Aldera hona da, Claro, es que... Depende. Baina ez dakit, rokaputan dakat zeo ze, de bildurra ez dakatela. Ja. Eta gero, lagalea esan dezuela, junginan ikerdani lagalea guaindala bi urte dola, eta rokaputa baino asko zerrexo olatua, asko seguro, eta ene hon, hain komodo, así que... Ja. No me considero surfista de las grandes. Zentzu hortan. Bakarrik rokaputa. Zer behar da, ez? Olatu handiko surferra izateko. Zure kasuan, bueno, meinakan sartu berri zarela komentatu duzu. Aritzak bebai, bueno, beste referente, bai. Bizkaiko referente moduan daukagu. Zer behar da? Gaina gertatzen dena peinatxuri, nik ez dakit ze gertatuko den eskola horretan, baina ez dakit, gazte guztiak ari direla hor topera olatu handien munduan. Bai, aritza, oza, nik sartu nintzen meinako zen orain dela bi urte, eta ba, pizka bat izan zen, zaritza animatu zidan, ezatera, ba, sartu meinakara, tal, eta ba, nik pizka bat beldurra neukan, orduan, pizkanaka joan nintzen sartzen, oza, animatu, oza, aritza izan zen pizka bat animatu zidana sartzera. Baina orain dauz Txaberrekin ere adibidez, txikiagoak, ni baino txikiagoak direnak eta sartzen ari dira eta ordoaz. Aritzarekin ere atal bate egiteko zera asmoa daukagu. Bai. Konbita losatzen diogu ametik. Beraz, Aritzak entzuten baldin badu podcast hau esan diezagula eta gonbidatuko dugu. Nik aipatu, bueno, edo galdetu nahiko nizuke, ea ze motatako giroa dagoen eskola horretan. Esan nahi dut. Ez dakit, zueke motibatu egiten zarete elkarri edo zelan izaten da hori? A ber, azkenean aritzaren motibatzen gaitu, baina beti daude pikeak eta holan gure artean, eta, bueno, badenen artean ondo ematen gea, orduan ondo. Zarroio hona dekogu. Bai? Bai. Oso ondo, ez dago... Familia modukoa. Bai. Ez, esa, azkenean horrelako eskola batean astea eta surfa, zuen kasua, ez, aipatu duzu, ez, arautzen... surfin maila oso altua dala, aritzekin hasi zarela, eta ez bekarrik aritzekin. Zure kasuan, agian, bueno, aritza saratzaga izan da erreferentea, ez entrenatzailea, baina aldi berean zure dadeko pertsona gehiago izan dituzu alboan, ez? Aber, nika ezin nintzen peinatzurin, zazpi urterekin, orduan bai genukan taldetxo bat, baina gero denborarekin bat, talde hori sakabanatu egin zen. Eta azkenean ni eskolako txikiana naiz eta beti entrenatzen dut nagusiekin. Baina hori guai ze hor dela neurtuan naiz nagusiekin. Eta neskak ba ez daudenez ba mutilekin neurtu egiten behar naiz beti. Errepara da dizaiugun bebai olimpiadei. Bueno, lehenik eta behin, imaginatzen dut, bueno, zuek bi ibiltzen zarete txapelketetan, beraz, ikerri galdetzen diot, igual bera objetiboakoa izango delako. Zer duitzen zaizu olimpiaden afera, surf munduan? Bale, uste salto oso handia dizan da surfantzako, honea. Porque eman du audientzi bat asko zaundio, eta prestigio handia bat, bai, azken nia guen konsideratzea kirol bat egitazkoa, esango ez ja olimpikoa. Eta horretaz aparte, hori nola eman du audientzi salto handi hori, ba, bain markak eta federazioak eta diru gehiago lortzen saiatzea, lortzen due, orduan berez, ba, guretzako hobet izango zen hori. Baina olimpiadetan berez markarik ezin da agertu, ez? Ja, hori beste movida, da hori ez detos ondu lertzen, la verdad. Claro, es que gure kirola badoa oso lotuta markaren mundu horretara, baina berez olimpiadetan, ez dakit. Bai, baina justu igual olimpiadetan bai, olimpiadetan da... Bai, perre olimpiko horretan, ez? Bai, eta olimpiadetan da ez da hola marka ikan, baina ez detuzte hori dara arazo handi bat gero markak ez onditzeko guregan, ez? Edo, hola. Ez, azkenean, kirola berez ikusgarritasuna bai. Ba, lortzen du. Hori. Urte guztian zehar edo urte guztietan zehar, eta bueno, olimpiadak direzenean, ba, ez dagoz markarik, baina... Eta zuei, bueno, imaginatzen dut horre olimpiaden bidean ibiliko zaretela. Objetibo horrekin gaude, olimpiadetak klasifikatzeko. Ni guain El Salvadorea noa, preolimpikoa, eta depende kampeonato hortan
ondoin edo tal, ba, olimpiadeta klasifikatzeko aukera dago. Zenbat txapelketa egin behar dira olimpiadetara klasifikatzeko? Bakarra da. Ah, bakarra. Bai, bueno, da guain El Salvadorren bat, aurtengo ISA mundiala, eta gero hurren urtean dago Puerto Rico nere bai ISA mundiala, eta bi hoietan klasifikatzeko aukera da, kaso. Eta gero olimpiadak taupon izango dira, ez? Bai. Edo, bai, ez? Bai, Paris olimpiadak, bai. Paris da la central, claro. Digamos, baino... Taupo Frantzia da. Era mandue taupa. Eta, zelan ikusten duzu hori, zeperez, Japonen izan genituen aurrekoak, baina olatu oso kaskarrak ikusi genituen, ez dakit, showa egon zan, baina olatuen aldeetik behintzatez, ez? Ja, ja. Ordun... Eta guain taupo jarri duela, ba, ez dakit. Bueno, sasoia bada, ez, taupo harrapatzeko, uda. Uda garaia, bai, baino, osea, inork ez daki itxasua nola konportako handa, de repente... Dakatokatzia gigante teaupo insurfeable edo txiki-txikia dakaka bat. Ja. Eta teaupo ez da ondartzak bezala, hemen ondartzak bezala, que edozein kondiziotan zehose itia dao. Teaupok esken, osea, teaupok berdu kondizio zehatz batzu oso ona eoteko bestela ez da olatu bat pena mereziuna. Hau zaretean? Ez. Zu ez da. Ez. Ametsa da jutia eta itira. Bai, ez, leku bat, ola... Bueno, bai, ez berriro aritzen eta... Bai, aurton euskaldunok... Txak, egin dugu gure marka hor, eta ja, mundu guztiak ezagutzen gaitu. Aritzek, Natxok eta Jonas Puruk bizitako, zera, eskarmetu beldurgarri horri esker. Horre, goratzen zarete, ez, itxasuntziarena. Aritzekin egon ginen hori errepasatzen, eta... Fua, komentuetu zigun, berak beldurra pasazuela. Hombre. Aritzeko izateko. Eta zure kasuan, Ibone, ISA mundialetara joan azara, ez? Aurreko urtean. Pasan urtean joan nintzen, esperientzia itzela izan zen, oza, oso ondo pasatu nuen. Eta ba, nahiko nuke berriro bueltatu. Oza, Salvadorrera ez nintzen inoiz joan, eta gero bosgarren geratu ginen. Eta gero ba, Europako txapelketara joan nintzen eta super ondo. Bueno, ba, ja apurka-apurka bukatuz joan beharko gara. Eskatu behar dizuegu, eta ja tradizio baten moduan bilakatu da hemen Leidei podcast honetan, eskatu behar dizuegu salaketa bat. Surf mundutik gehien haserretzen zaituen horrek. Salatu. Hasiko gara egonekin. Salatu nahi duzuen zer edo zer. Horia, gehien haserretzen zaituen horrek zer da. Orain ez da testazkarra, eh? Pentsatu dezakizu amun. Bai. Ba ez dakit, azkenean, ba, txapelketetan, ba, txarto egitea, ba, haserretzen nau, ze... Baina, a ver. Guazen, zera, ez da bai da apurtxu bat, zentratzera. Ez da zure txapelketa edo zure mundu horretatik, baizik eta surf mundutik. Bai, ez. Amorratzen zaizun zeo zer. Hori da, ez da, lokalismoak edo... Ba, adibidez lokalismoa bai, ze azkenean errespetua badago, denek izan behar genuke aukera surfeatzeko, baina leku batzetan dago, ba, adibidez Mundakan, lokalismoa dagoela, eta edo orgoaz, hangoa zara, edo denbora asko daramatzazu, hori ulertzen dut, baina betzeste leku batean adibidez, ba, norbait saltatzea olatu bat, edo horrela, eta hori asko muskatzen nau. Gazte moduan zelan ikusten duzue lokalismoa. Temazoa da, eh? Bai, inguru egin behar dugu. Bai, gai honek ematen dut beste atal bat eiteko. Uf. Bai, eske hemen bi ikuspegi da, ni adibidez oso ados nago lokalismoa gara. Zuk errespetatze bazu, zuri errespetatzen gozu. Hala da. Baina ez bazu errespetatzen, da igual, que sea lokal o no, zuri ez duzu errespetatuko. Da beste galderan arira... Bueno, baina lokalismo semaiatara, ez? Azkenean, oza, zu... Baina adibidez, ez dakit, paip bezalako olatu batean. Ez dakit, demagun oso arriskutxo dagoela, eta errepente zertzen direla bi tipo hor, eta nabiritzen zaiela, ba, ez daukatela maia, edo behar besteko maia hor olatu horretan ibiltzeko. Zuek ez dozue uste lokal bezala, edo bertako surflari bezala, zure ardura badela bebai esatea, oi aizue, zuek ez daukazue hemen ibiltzeko maia. Bai, 100%. Zuek ez daukazue hemen ibiltzeko maiarik, beraz.
Hori gertatzen da, eh? Hori gertatzen da, eta normalian ez dakin jendiak gaizki hartzen du hori. Da da, como que joe, lokal... Baina hori, bada lokalismo arduratsua, ez? Bai, en plan, nik uste hori dala lokalan, lokalizatean alde bat. Da gero beste batzu bat, baina hori garrantzunetako izan. Ez que lokalismoan puntu asko da, de... ikutzeko. Horrezegatik esaten zuen Olaiak... Zara utxera gara eta botako dio. Horria, horrezegatik esaten... Horrezegatik esaten zuen Olaiak, honek ematen duela beste kapitulo bat egiteko. Bueno, entzun da Aioneren salaketa, entzun dugu orain Ikerrena. Nik esango nun gehiago, bueno, azerre ez dakit, baino barruan zozeite itena, jende, ja, dijoala urte asko eta ondo surfeatzeguna eta dena, konpartitzia piko metro berdinak, guantxe bertan hasian tipo batekin. Haidez, snowian daudela pista koloreakin, da aurrena jutezea area, gero area, da pixkanak egotzezea. Da itxasuan da, danak area. Darduan, tipo batek ez dakaleide, kandala, bera aurreneko aldia sartzea loreta, ba, batian sartea da, zure albuan eserita. Yeah. Eta hortza olatua, zuzazela itxoiten demora pilat, oez ibaldu, zuzaz olatuan, da, batian, eman ite jo zuia. Da, ez da nahi fastidatzea bat digan, da, zuri minaiteko aukera, kandik bai, da, zuk beste bat zuia, bai. Sailkatu beharko genituzke, pikoak? A ber, nik uste dut baiet, ze azkenean, oza, nik adibidez opelan ere bakarri dago piko bat, eta denek sartzen gara hor. Orduan, azten bazara surfean, ba, ezke... Ja, ja. Tema zai da, gero ez dakizu zein hori ekiditzeko, baino... Niri ere gertatu egin zait, askotan igual, eserri eta bota, baina tipo... Ez dakite, igual menperatzen duzuen tipo bati, esan hori haizu, ba, baitu, joan zaitez erubazterrera, hor aparrek badituzu, zaila zaitez hor. Ja, eta tipoak, tipoak gaizki hartu. Eta gero esaten claro. Dizu ondartza denena da. Hori da. Ideia horrekin etortzen dira, ez que itxasoa denena da. Hori da. Ja, baina denena bai, baina ni ez nahi sartzen rokaputan. Loretzen? Ja, ez que ez da hori bakarrik, handa, zure nivela aldi makazu, konsiente izan bertzea, da kasun sartzia hor, o ez. Han sartzea zea jendei molestu ingo esun, edo ez. Zuk min hartzeko bildurra ez, arrisko aldi makazu, o ez. Orduan, jendea ez da konsiente horretaz. Ja. Eta normalean esaten dizute, ni kontrolatzen dudala. Eta kortxopan batekin daude, eta ez dira ez da zutik jartzen, ia. Adur? Ba, nik Ikerren berdina esan behar nun, jendeak askotan ez dakila zetokitan ondo da onda, zetokitan gaizki da onda. Baina ere bai, ez dago soluzio bat, en plan... Adur. Ez nogeko piztetan bezala, ba, koloria jartzen ditugu, ior konpon. Adibidez, egun hauetan zarautzen, aida jende pilua sartzen egualdi hona daolako, aida jende pilua sartzen piko berdinean, da ikusi ditut txokiak daolako gauzak, jendeak ez daki olako latutan nola konporta, edo. Nik aldetu behar nintzun zerbait. Botadi txoritxo batek, asai salea zarela eta adizio bat daukazula asairekin. Komentatuko diguzu hori, favorez. Bueno, con que exagerado has hablado. Hori izan diante, ez dakit. Es que justo aurten challengerrak iten txapelketa askotan asaiak gratis jarritu, Eta orduan, joder. Modan jarri da asairen asunto hori, edo ze. Bai. O sea, nei moda hoez, nei pio, gustatzen zain. Neri ere gustatzen zain, baina... Oso modan jarri da. Egia da ikusten duzu largazkitan, eta gero ez dela horren besterako, esan nahi dut. O sea, pinta ona dauka asunto bat, baina gero, esan nahi dut. O sea, espero duzu horrelako zapore bizi bat, eta ez da horren besteko kontu bat. Zuk probatu zu edo. Ba, niri ez que izugarri gustatzen zain ere. Side lovers. Ba, nahi ez da pio bat gustatzen zain, baina gustu ajatet. Ez que gero postureagoak ere bai... Postureagoak. Oso erakargarria da, argazki jatea, con la fresa, color morau, tal... Eta orduan jendeak, ba horretik jarria modan. Baina nik modan edo ez, jo sigo konsumindo. Neskamutiak, eskerrik asko etortzeagatik eta mila esker. Egongo gara, odos? Eskerrik asko. Eskerrik asko, gurekin egotearren. Eskerrik asko zuei.